Apa, Joseba, Eli naiz, eta Labarra Hamaiketako aurkitzen geha, Untigoko auzoan, eta orain taberna erakutsiko dizuet. Hamaiketako enpresa bezala, orain dela 7 urte ireki izan, gure produktuak komerzializatzeko. Gure produktuak batez ere kontserbak dira, bentreska, antxoak, piparrak, alkatxofak bai kontserban egiten ditugu, eta gero beste alde batetik ere bai gaztak eta haragiak ikusten ditugu, eta distribuidora bezala ardoak ere bai. Eta orain dela urte eta erdi, pentsatu genuen ideia ona izango zela eramatea ostalaritza mundura, eta Labarra Hamaiketako taberna ireki genuen. Hamaiketako izena atxerik gabe dator, orain dela mende asko horrela idazten zelako, atxerik gabe. Eta azkenean gure sukaldea ere bai eraman nahi genuen lehen egiten zen erara, eta horregatik jarri genuen izen hori. Gure oferta gastronomikoa da eguneroko menua astegunetan, eta gero astegun eta asteburuetan karta txiki bat daukagu, plater desberdinekin, eta gero ere bai plater informalagoak ere bai, kroketekin, brabekin, eta ere bai hamburguesaren bat eta hot dogen bat bai lan egiten dugu. Beno, ja gure taberna ezagutu duzue, eta egingo duguna da orain gure plater famosunetako bat preparatu, eta izango da oilasko kaneloia. Osagaiak azalduko dizkizuet, alde batetik porrua, baratxuria, hiltzoa, gatza, gero gazta, foie, hamaiketako foie gainera, oilaskoa, lehen da bizi labean egin duguna, bexamela, jerezeko finoa eta oilasko salda. Partxa egiteko hasiko gera baratxuriarea mozten. Partxa egiten diogu kaneloian barruan doan osagarri guztiei. Bertako produktuak saiatzen gera lan egiten, selekzionatzen ditugu kalitateko produktuak, eta gero gure izena jartzen diogu eta komerzializatzen dugu horrekin. Orain porruarekin segituko dugu. Nik ostalaritza ikasi nuen Aialan, egon nintzen gutxi gora bera 4-5 urte sukaldean lan egiten. Orain ostalarintzan lan egiten dut, baino ja salan. Ja ditugu kaneloiaren errellenoa egiteko osagai guztiak, eta orain sukalderagoa dena sukaldatzea, pixkanaka. Partxe egiteko, olio pixka bat botatzen dugu, baratxuria porruarekin, gatza, hiltzua, eta potxatzen uzten dugu pixkatxo bat kolorerik hartu gabe. Pixka bat potxatuta dagoenean, oilaskoarekin segitzen dugu. Eta segituan, hamaiketakoko foie botatzen diogu, eta beroarekin dena integratzen joango da gutxinaka. Eta ja dena pixka bat integratuta dugunean, botako diogu jerezeko finoa. Honek zapore berezia emango dio. Eta alkohola doanean, ja oilasko salda botako diogu. Ja fartxa egina dugu, importantea da hoztea, bestela kaneloiaren masa desintegratu egingo zaigu. Orduan ja hau ja prestatuta hasiko gera kaneloiaren montajea egiten. Masa jartzen dugu, fartxa hartu, eta azten ja, gutxinaka. Gure kaneloia egina dugunean, platerera eramaten dugu, eta bexamela botako diogu, gazta ere bai, osau iratiko gazta, eta labera sartuko dugu. Labea berotua egon behar du lehen da bizi, 180 gradutara eta 10 minutu sartuko ditugu. Joseba, hau izango litzateke oilasko kaneloia, bakarrik falta zaigu zeboimino pixka bat botatzea, eta ja platerra prest egongo litzateke. Eta hemen txaroten zaituztegu Labarra Hamaiketako tabernan, Antigua auzoan, Donostian. Eskerrik asko.